ikurriñaren omenaldia egin behar zan gainera. Aste ontako kataluñaren lezioan arabera, beranduago izanagatik iritsi egiten gera. Egun ondanoi jarri gaituzte ikurriña baten aurren. Atzo parranda egin genduan, ta planta txarra nekarren. Aitorrek ere nere gixara, antzerakoa zekarren. Omenaldia guk mezidegu, aldapa igo zeharren. Ala dio zuta etorririk en inguru ontaraino, ez dakit panik zure begiak ez dauden nahikoa laino. Perretxikuak bezela beraz zuk errez esan dezuño, bertsoa gehiago izango dira hemen onto beltza baino, hemen onto beltza baino. Ba, osoan, hartu lasai. Agian gaizki esango nuen sardoaren eragina, pago azpian gaur kendu zaigu guri ez tarriko mina. Aitor da biok etorri gera, erretxiku pare fina. Sarri egida onto beltzata, ni berriz gide lurrina. Gera esparrura igotzean, gutxi batzuek oinez gorata, asko batzuek kotxean. Geografia ikusten denik gizartearen antzean, lazkau daukagu gure aurrean, ta hola berria atzean.
Laska aurrean daukagu eta goazen ola berrira. Ia lurrean bazkaldu dute, begi bistan nabari da. Baina zergati joan dira hauek, maiti gorren urrutira. Ez dituzue gonbidau edo, hauek raso xurrak dira. Hauek raso xurrak dira.